Bergarara, batzurik azkola bezala. Txipoleta, kilometroa pidila eta marrei, Bergaran, hau Euskal Herria! Ei, demasa, bimila, kabasa y Bergaran! Bihotza burua eskua, sentitu pentsatu, etekin! Ozen argi, beldur gabe zen munduari. Nortzaren zein euskaraz noraino iritsi garen, gur gara demazak. Metroz metro egiten, dira kilometroak, aldezale hondartzak. Itzez itzizkuntzak da, guztion aleginez, ikastola demazak. Izkutuan ikasten, izkutuan arantzatitarrak ernaltzen, euskaraz munduan libre bizitzen, demasak garela deden demasak sentitzen. Txikia gara baina xumeak inondik, agresio guztien gainetik antzutik, zerbait sortua hemendik, kilometroka, gora!